Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Herriz Herri programara. Gaur kontan ere Nafarroatik barrena murgildu gara eta gaurkoan bailara eder bat ezagutzeko aukera izango dugu. Horretarako zenbait herritan ibiliko gara. Eta ze baiaretan gaude? Ongi etorri Bargoiti baiara. Oso ongi. Gaurko honetan herritarrekin mintzatu eta kaleetan barrena ibiliko gara. Beraz badakizue, zatozte gurekin eta ikusi dezagun. Etorri, etorri! Saioa lekun berrirekin gaude, kaixo saioa, zer moduz? Kaixo ongi, tatu? Oso ongi, bueno, gaur Ibargoitira etorri gara, Ibargoitiko baiarara, eta Idozinen gaude, zu bertako altzara saioa? Bai, bertakoa naiz, eta, bueno, Idozin ikusten duzuen bezala oso herri txikia dugu, 50 biztanle ingurukoa, eta Ibargoitiko hiriburua dela esan dezakegu, hemen daukagu udaletxea, hemen ondoan, frontoiaren ondoan, eta Idozinez gain badugu Abintzano, Getze, Izko herriek ere eratzen dute Ibargoiti, eta horietaz gain baditugu beste 5 leku biztanle gutxikoak, Besoia, Sengariz, Lekaun, Zabaltza eta Zeligueta hori da. Bai. Haundia da baiara, nahiz biztanle gutxi eduki, eta gutxi gora bera, non kokatua dago? Esango genuke, Elomendi eta Izagat artean kokatua dagoen baiara izango genuke. Bere izenak esaten duen bezala, Ibargoiti da ez, eta izen hori dauka, azkenean Elortzi baiaren goiko aldean kokatuta dagoelako. Eta hemen, klima nolakoa izaten da urtean zehar? Iruñan baino nahiko, hotzagoa esango genuke, normalean Iruñan elur gutxi egiten badu, hemen elur nahiko egoten da. Ezakitzen bat metro altuago dagoen hau, baina Iruña baino nahiko altuago dago, eta orokorrean, neguak hotzagoak izaten dira, baina, udan gero eskertzen da. Freskara irteten garenean, gauetan fresko egoten da, eta gustora, bai. Herri txikia da eta nola funtzionatzen duzu? Harremana dago herritarren artean, elkartzeko joera handituzue, bakoitza pixkat bere etxean ibiltzen da, nola izaten da? Orokorrean elkartu egiten gara nahikotxo, batez ere gazteok asko elkartzen gara. Mendira joateko, edo pilotarekura, edo paseoak emateko, orain autobidea jarri zutenetik oso leku lasaia da, eta txerrondula zibiltzeko edo eta mendira joateko leku bikaina da nire ustez. Zuk orduan autobidearen aurreko herria ezagutu duzu? Noski, bai. Gu txikiak ginenean autobidea ez zegoelarik hemengo errepidetxotik igaretzen ziren, igandetan, kriston ilarak, kotxe ilara handiak eta oso zaila izaten zen igandetan ordu batzutan errepide alde batetik bestera zeharkatzea. Bai. Orduan garai hartan Idozinek ere arrisku puntu bat edukiko zuen, ez da? Bai, zuen eta susto eta egoera zailak bizi izan dira ere errepidearen ondorioz edo, bai. Herrian zerbitzurik dago? Egia esan, hola, dendarik edo tabernarik ez dago, baina, badugu elkartea, eta elkartea bilgune moduan funtzionatzen du, azkenean, bai hemen eta beste inguruko herrietan, bilgune bat da ez, elkartea. Eta horretaz gain, baditugu okina etortzen da egunero, ordu batak aldera, eta gero ostegunetan etortzen da fruta saltzailea eta baita harakina. Eta gutxi gora bera, herri hontako biztanleria zaharra dela errango zenuke edo adin guztietako jendea dago? Zaharra da, baina beste aldetik geroz eta aur gehiago daudela esan dezakegu bai. Iaz jaio zen bat, eta hemen bizi direnak gutxi dira, baina badaude batzuk, eta gero asteburutan kanpotik heltzen dira astebururo aurtaldetxo bat etortzen da, eta hemen biltzen dira, eta bizitza badu nahiko etorkizun nik uste, bai.
ikusi dugu herria, nahiko txikia dela, badaude etxe batzuk, zuen kasuan adibidez, nola iritsi zineten zuen familia herri honetara? Zure gurasoak edo bertakoak dira edo etxea erosi zenuten hemen? Nire aita hemengoa da, bera etxekoa da. Hemen ikusten duzuen guztia kasa bera da edo bera etxea, bai. Eta, bueno, justo gure etxeak badu historia berezi bat, esan daiteke, bai. Juan Jasotarrak edo San Francisco Javierren familia hemen bizi omen zen bere garaian, 15. mendean uste dut gutxi gora bera, eta hori bertan bizi ziren eta bazuten hemen dorre bat, ez, edo dorre bat omen zen gure etxea gaur egun dena, ez, oraindik ere beste aldean, beste fatxadan ikusi daiteke leihatila bat, bai. Dorrea erori egin zen edo bota egin zuten duela urte batzuk, ez, suposatzen da? Nik ez dakigu oso ongi. Amona kontatzen zigun, dorre bat, hemen dorre bat zegoela, eta, bueno, dorrearen harriak eta leihatila batzuk mantentzen dira, eta han ere, badugu hor korrala, eta korralaren ondoan dagoen arresik moduko bat ikusten da, baita ere, badirudiela, dorrearen aintzindairi izan daitekela edo, bai. Haren bueltan, ez? Eraiki zutela gutxienez. Bai. Aitak eta amonak herriaren inguruan solasten dizuenean, aipatzen du herria asko aldatu dela, lehen biztanle gehiago, gutxiago, zeuden, nolakoa zen duela urte batzuk herria? Lehenago, bai, lehen biztanle gehiago zegoen, hemen eskola ere izan zen, bere garaian, baina, bueno, gaur egun, geroz eta Nafarroa osoan gertatu den bezala, herri txikiak biztanle gutxiago dituzte, ez, gehienek. Eta horrek ere ekarri du eskolen itxiera eta zerbitzuena ere, hemen, bueno, ondoan badugu Elon badago eskola txiki bat, herri eskola bat, eta, bueno, eredukoa da, baina, bueno, mantentzen da, badirudi, bai. Eta bertara joaten dira Baiarako haurrak? Bai, batzuk bai, baina orokorrean, bueno, de eredura joateko noainera joan barra dute. De eredua noainen duela urte batzuk irekitzela, eta, bueno, bertan badute aurrezkuntza eta lehen hezkuntza ikasteko aukera. Gero DBH egitera, Mendillorrira joan barra dute, bai. Eta zuek ere ala ibiltzen zineten autobusean gora eta bera? Ez, gu Iruñan egon ginen, bizi ginen bere garaian, txikiak ginenean, Amaiur ikastolan ikasi genuen, eta hori. Hemen asteburuetan edo etorriko zineten, ez da? Bai, asteburutan, eta bai. Eta idozinera etortzen denari, ze proposamen egiten diozu adibidez naturaldetik, ze aukera daude hemen inguruan? Naturaldetik, bueno, leku zoragarria, paregagia da. Nire ustez, badugu, bueno, menatzean ikusten duzuena, Izagaren magalak dira, ez? Eta Izagaren magaletan ditugu gorago pagadiak, baina behan arizti oso ederrak, eta orkatze, zerbiz, igelez, bueno, basurdez, beteriko espazio politak dira, ditugu ibilbide ezberdinak, Isuñaga, badago Tres Rios deituriko leku bat, non hiru ibai elkartzen, hiru errekatxo elkartzen diren, oso leku polita, itzalez betea, eta bueno, horretaz gain ere, ikusten duzuen bezala, beste aldean ere, badugu mendi txikitxo bat, eta bertan baseliza bat, eta hilerri bat. Hilerri horretan, hemengo hilerria nahiko bitxia da. Zen, bueno, nire ustez bitxia da, arizti baten barnean dagoelako. Eta arizti bat hori mendian gora edo ikusten dugulako, bai. Eta bertara joaten dira herrian hildako pertsonak? Bai, hemengo hilerria da. Baina hori ikusten badago malda nahiko handia igotzeko, eta, bueno, gaur egun kotxez igotzen da hildakoa eta bertan, bai. Aipatu duzu hiru erreka edo badaudela elkartzen diren leku bat edo, eta bertara bainatzera joaten zarete, ohitura daukazue hortarako? Egia esan normalean ez dugu
ez dugu ohiturarik hemengo errekan bainatzeko badago putzu txiki bat eta noizean behin joaten gara, baina orokorrean gustukoago dugu Irunberrira joatea edo, hemen inguruan leku asko daude bainu bat hartzeko eta hemengo putzua oso txikia denez, joaten gara askotan, igotzen gara putzu aldera iturri batera joateko, ura dateko eta ugarra izena duen iturri bat dago. Aipatu duzu Baiarakoa dituela herri batzuk eta baldago hemen udala dago, aipatu duzu, baina baldago herriren bat Baiaran tabernaren badaukana edo gazteak elkartzeko erabiltzen duzuena? Ez, berez gazteak hori lehen esan dudan bezala elkartzen gara orokorrean elkartean, bai gazteak eta bai helduak, ez? Helduagoak edo zaharragoak. Eta elkarteak izaten dira azkenean bilgune, ez dago, inguruan, Baiaratik hurbil, badaude, Zuluetan, edo Elon, edo badaude taberna batzuk, baina orokorrean hemen elkartzeko elkarteak izaten dira, erdigunea. Eta badago herri koxkorren bat inguruan dagoena maiz joaten zaretena bertara? Gure kasuan, Irunberrira edo Oibarrera asko joaten naiz, eta nahiko koskorrak dira eta giro bikaina dago Irunberrin eta Oibarren. Baiaran euskararen erabilera nolakoa da? Ze egoeretan dago momentu hauetan? Momentu honetan euskararen erabilera nahiko baxua dela esan dezaket. Kalean oso zaila da euskaraz entzutea, baina egia da, etorkizuna baduela nik uste. Badagoela, zen azken finean, gaur egun jaiotzen diren aur gehienak edo aur asko behintzat, eredura doaz noainera horrek nik uste dut eragina duela, gero gurasoak ere batzuk ikasten ari dira, eta pixkanaka nik uste dut entzuten joanen dela, ez? Hala ere gazte batzuk dagoeneko Baiaran euskaraz mintzatzen zaret, ez da? Gazte gutxi batzuk mintzatzen gara, ni, Ane, Dani, elkartzen gara batzuk, eta gure artean saiatzen gara mintzatzen. Oso gutxi gara, baina gutxienez aldugunean saiatzen gara egiten, Eta txikiekin, elkartu egiten gara, pasaren astean adibidez, nire etxeparian hemen egin genuen buztin tailertxo bat, eta, elkartu ginen zortzi bat aur buztinarekin jolastera eta euskaraz egitera. Hortarako ere, ni oso gaztetxoan nintzenetik egon naiz getzen ere euskara klaseak ematen edo jolasak egiten euskaraz eta pixkanaka, bidetxo bat egiten, ez? Orduan, zuk ere lortu duzu, ez? Baiaran aurrekin bada ere euskaraz harremantzea. Aurrekin saiatzen naiz eta aldudan guztietan aurrekin edo gaur egun nerabeak direnekin, ez? Zen nire lehenbiziko ikaslea Ander, getzekoa, nerabea da, 18 urte izanen ditu, baina saiatzen gara mantentzen hola. Gazteen artean, hitz egiten den gai bada ea etorkizunik baduen zuen Baiarak edo ea Baiaran geldituko zareten bizitzen? Hola gaia ez dugu ateratzen, baina suertatzen ari dela, batzuk igual planteatu dutela edo jada batzuk itzuli egin direla edo baina ez da hola gai oso ohikoa zuen artean. Eta zuk zure burua etorkizun batean bertan ikusten duzu? Ez dakit. Iaz adibidez, iaz hemen bizi nintzen eta oso gustora egon nintzen, ez? Agoitzeko eskolan aritu nintzen lanean eta egia esan oso gustora egon nintzen hemen bizitzen gainera. Iruñetik oso hurbil gaude, 10 minututan Iruñen gaude eta egia esan, oso niretzat eskaintzen dizu bizi kalitatea, ez, herriak. Baina ezakit, oraindik ez dut hori planteatzen, egia esan ni ibili naiz mendik, saltoka bizitza naiz leku ezberdinetan, ez? Baina, auskal, non biziko naizen, bai.
Aipatu didazu lehen kamara atzean, irakaskuntzan ibiltzen zarela eta horregatik agian hainbertze lekutan egon itzana, baina hortaz aparte Euskabareten ere parte hartzen duzula, ezta? Bai. Aprobetxatuko dugu, konta iguzu pixkat zein den proiektu hori eta zertan datzan? Bai, Euskabareten parte hartzen dut eta Euskabaret, ez dakit 8 urte izanen dituen proiektu bat da, gutxi gora bera, esango nuke, eta gure proiektuaren oinarria pixka bat sexualitatea lantzea musikaren bitartez, da, eta, genero estereotipoak edo pixka bat deseraikitzea, ez? Eta hori egiten dugu, bai antzerkia eta musikaren bitartez, bai. Eta zein da zure papera obraren barruan? Akordioilaria eta tromboilaria naiz. Eta antzezlea ere, antzezten dugu tarteka, ez dut aurkezle papera, baina bai, tarteka egiten ditugu esket txikiak, bai. Eta orain COVID-aren egoera dela eta nola ikusten duzue alor horretan etorkizuna? Nahiko komplikatua da, egia esan. Kultura aldetik COVID-ak gogor jo du ez, eta egia esan ni ez naiz hortaz bizi eta, berez niretzako ez da nire ogibidea ez, musika, baina bai egoera ez da bat ere erreza. Nik uste dut pixkanaka joanen garela, baina musikaz bizi den jendea edo antzerkiaz edo arteaz orokorrean bizi den jendearentzako oso egoera, oso momentu zailak datoz nik uste dut eta bizitzen ari dira, bai. Sekula aukerarik eduki duzu zure Baiaran representazioaren bat egiteko? Ez, Euskabaretekin ez dut aukerarik izan. Beste talde batekin kinbonbon jotzen dut eta hoiekin ez dugu jo, baina bai entsaioren bat iaz egin genuen hemengo elkartean bai, izan zen. Baina Euskabaretekin ez dugu hemen jo, oraindik bai. Aukera dugun hemen edoan zuei ikusteko eta plazarra handi da saioa, mila esker. Zuri. Bertze bat arte. Vale, agur. Getzera hurbildu gara eta Txaro Feliperekin gaude, kaixo, zer moduz Txaro? Ongi. Bero ondiarekin, baina ongi gaude. Bai, gaur berotu du, ezta? Bai, kristona, bai. Konta iguzu pixkat, zu bertakoa zara, Getzekoa edo... Bai, ni hemen jaio nintzen, eta, hemen bizi izan nahi zela betidanik. Orduan, lotura estua duzu herriarekin, ezta? Nire aita hemengoa da, ama ondoko herri batekoa, baina, hori ezagutu dudala, hori hemengo bizitza, betidanik entzuna daukat, hori hemengo historiak. Eta gaur egun gutxi gora bera, zenba biztanle bizi dira Getzen? 130 inguru nik uste. Baina, eta gero asteburuetan edo udan, adibidez, beste batzuk gehiago. Neguan ez naiz hemen bizi, baina aurten hori konfinamendu hasi zenetik hori jarraitzen dut hemen. Baina, asteburuero, hemen nago, pixka bat hori. Eta haunditz aldatu alda zure haurtzarotik orain arte hemengo bizitza? Bai, asko. Ni txikia nintzenean, kasi hemengo bizimodua erdi aroarekin, ez dakit, harremana gehiago zuen gaur egungo bizimoduarekin baino gehiago. Lan guztiak hori eskuz egiten ziren, eta orduan bizitza oso gogorra zen, nekazariendako, gatzagilendako, eta eguzki ateratzen zenetik hori ilundu arte lan eta lan egoten ziren, bai emakumeak eta edo gizonak. Orduan erran daiteke hemen lurretik, ez? Bizi izan du direla bertako biztanleak batez ere? Bai, hori nik uste, hori 1900 eta 1930 urte arte bakarrik hortik ateratzen zela bizitza. Herri nahiko pobrea zela errango zenuke? Bai. Beti entzun dugu hori gatza garai batean hori zela urrea.
aspaldian, hori elektrizitatea zegoenean, hozkailuak ez zirenean, hori gatza zen gauzarik importantena edo nola jakiak hori irauteko, baina gero hori elektrizitatea heltzen denean, hozkailuak hasten direnean eta gauza horiek hori galdu zuen bere indarra eta joan zen bera, eta orduan gero lurra ematen duena, hori batzuk edo nekazariak zirenak edo gariarekin ateratzen zutenak, baina gatza beti izan zen bigarren lanbidea. Gehienetan gatzetan lan egiten zuten emakumeak. Hemengo emakumeak egoten ziren hori gatza egiten eta gizonak joaten ziren alorretara, orokorrean. Orduan, naiz eta bi soldata txikiak izan, biak batuz, zirauteko gutxienez bai, ez? Eta gero, gatza utzi zuelako, nik adibidez naiz ezertaz oroitzen hori nola egiten zen eta bar, galdu zuenean hori bere garrantzia, zenbait familiak hori bakarrik alorretatik hori alor gutxi izaten bazuten, ia zuten hemen bizitzeko era, eta orduan bai izan zela hori Iruñara joan zirena guztiak industriara. Industria edo, bizitzera, baina beste lanbide bat aurkitzera. Orduan duela urte batzuk biztanleri kopurua ere altuago izango zen bertan, ezta? Bai, ikusten da hori hainbeste etxe daudelako eta gauza horiek hori segurazki duela egun urte hemen 200 eta piko biztanle izaten ziren. Herrian zerbitzurik ba dago gaur egun? Bueno, ez, zerbitzurik ez daude. Ez dago dendarik, orduan etortzen dira, kanpotik etortzen dira hori bai arakinak edo frutak saltzera, okina egunero etortzen da, baina hemen bertan ez dago zerbitzurik. Eta zu txikia zinela, bazegoan? Bueno, bai, baziren. Garai horretan, baziren zapataria, okina bertakoa zen, hemen egiten zen ogia, beste batzuk saltzen zuten ardoa, zen ardo saltzaileak, baziren gero merkataritza asko zegoen, nik uste gatzatik hori sortu zela gatza saltzeko hasi ziren zenbait familietan hori kamiolariak bezalak garraiatzen gatza eta gero beste gauzak hori beste herrietara. Orduan badira zenbait familiak hemen hori garraio munduan sartutak egon zirenak eta jarraitzen dute. Orduan erran daiteke gatza produzitzen zela herrirako, baina baita ere inguruko herrietarako, ezta? Bai, ateratzen zen hori esan dugun bezala lehen oso garrantzia handikoa zen eta orduan saltzen zuten eta garai batean hori zaldi batekin edo mando batekin joaten ziren noski inguruko herrietara, Ilunberrira, baina baita entzuna daukat hori Zaraitzu edo Ronkarira, edo beraiek etortzen ziren edo hemengo jendea eramaten zuten. Orduan badira zenbait familiak esaten zutela hori mando batekin egon direla hemendik 50 kilometrotara joan direla, egin behar zutela lo eta guztiz erdian, bide erdian. Bidaia aski luzeak, ezta? Bai, noski. Gaur egun gatzategiak zeuden lekuan zer topatu dezakegu? Begira, gaur egun ikusten dugu hemen frontoia, parkea, eta hau lehen bazirela hor bertan, bazegoen hor putzu bat, butzukoa, izenekoa, eta hemen baziren larrainak, ez larrainak hori garia egiteko edo ateratzeko, baizik eta zen gatza ateratzeko. Larrainak ziren eremu honetan, eta hemendik haraino, orain futbol zelaia dagoen lekuan, eta parke hori dagoen lekuan, hori guztiak ziren putzuak eta larrainak. Putzu horiek lehortuz joan ziren imaginatzen dut, edo... Ez. Hori estali ziren. 75. Urtean, gutxi gora bera, hortik, putzuak baziren, edo nola inork ez zuela lanik egiten horrekin, eta orduan arriskua zelako, zen oso sakonak dira, guztiak oso sakonak dira,
eta kontzejua pensatu zuen hori estaltzea, eta estali zen, lurraz estali ziren guztiak. Gaur egungo perspektibarekin pena alduzue galdu izana. Sikiera bat hori ustea, pena handia ematen du, baina hori. Turismo aldetik eta jendea hurbiltzen alda Getzera herria ezagutzeko eta pixkat historia honen inguru informatzeko. Historia hori erdi galduta dago. Eta ez dago, ez da ezer gelditu, orduan ez da ezer ikusten hori bai pensatzeko hemen garai batean hori gatza sortzen zela edo ateratzen zela. Gelditu zaigun gauza bakarra da izena. Hori. Orduan nik kontatuko dizut pixka bat nola egiten zen, nola zen ekoizteko prozesua, eta pixka bat hori jakinarazteko. Bueno, eta prozesua azaltzeko bertzetxoko batera joango gara, Txaro? Bale, ados, joango gara gorago. Ederki. Venga. Txaro, aipatu diguzu hemen gatzategia zeudela, eta horiek ere beren prozesu edukiko zuten, ez zen gatza lurretik zuzenean aterako? Bueno, bai, oso neketsua zen hori prozesu osoa, ez? Hemen gehienetan, hemen eremu honetan baziren 5 putzu, ur putzu, eta putzu batean gehienetan, zegoen ateratzen ziren familia bat baino gehiago. Orduan, adosten ziren zegoen horrelako tornua zen eskuz emateko, eta orduan jartzen ziren bi familia edo bi etxe desberdinetako pertsona. Gehienetan ziren emakumeak, lan horiek egiten zituztenak. Orduan, jartzen ziren hori ematen zioten hori bueltak eta bueltak, bira, tornu horri, ateratzen zenean abaza, zela horrelako urrontzi, larruzko urrontzi bat, larruzko izan behar zen bestela burdinezkoa edo zin ja existitzen zen eta erabiltzen ziren etxean izateko igual hori animali emateko, ura emateko, zinezko horrelako abazak, eta kasu honetan larruzkoak. Klaro, larruzkoak zirenez, baita bustitzen zirenean pisu handia zuten, ja. Orduan pisu goratzen zen. Orduan, ateratzen zuten ur hori, bi emakumeen artean, botatzen zuten artesa batetara, eta artesa horretatik bota behar zen, eraman behar zen, ur hori larraineraino. Orduan, segun ze putzua zen, zegoen lehendabiziko putzua zen bozozin, zen basuen estruktura bat jarrita, egurrezko estruktura bat, dorre bat bezalakoa, eramateko, ura ezen onaino ateratzen, lurraraino ateratzen, baizik eta, igual, 4 metro goraino, goratu egin behar zen, zeren ur hori eraman behar ziren larrain batzuetara, eta larrain horiek ziren altuera, plaza baino altuago. Claro, hori baino altuago. Horiek hau bete zen guztia lurraz lehen, zegoen askoz berago lurra hau, hemen parkea egin zenean. Orduan, eraman behar zuten, araño, gero, jartzen ziren ubide batzuk, egurrezko ubide batzuk, eta orduan, hortik, ubide horietatik, eramaten zen, norbaiten larrainera. Orduan, ateratzen zuten ur hori baten larrainetara, urrengo txanda zen, eramatea, mugitzen zuten, zea horiek eramaten zuten beste larrain batetara. Ubide hori, egurrezko ubide hori mugikorrak ziren, mugitu behar zuten. Eta eramaten zuten, hori familia baten larrain batetara eta gero beste familia baten larrainetara. Eta goizean, egun argitzen zenean, hasten ziren lanean. Orduan, bazuten ordu bat edo 2 ordu ura ateratzeko eta 2 etxe ezberdinetakoak zirenez, lehendabiziko egunean, demagun gaur, ateratzen zuten hasieran niretzako. Orduan, ur hori gatza gehiago zuen, hasieran niretzako guztia. Eta
Gero, urrengo, nire totosa betetzen zenean, gero beste familiaren totosa bete arte egiten zen. Baina bihar egingo zuten alderantziz, hasten zen beste familiarena lehendabizikoa eta gero bestea izateko, orekatzeko txanda. Bueno, esan dut hori ateratzen zela artesara, ura, hasieran. Orduan, artesa horretatik pausua zen botatzea ubide horretara, eskuz, horrela, edo baita beste batzuk bazuten larrainak urrutiago eta ezin zela horrelako ubideekin eraman. Orduan eramaten zen gainean horrelako ontzi batzuk, egurrezko ontzi batzuk, makil luze batekin, hori deitzen zen konportilla. Orduan, bi personen artean hartzen zuten hemen zerbait hori mina esartzeko, segurazki artilea edo gauza horiek, eta horrelako makil luze batekin, igual 2 metroko makil batekin, eta konportilla hori zen kupela bat antzekoa, baina irudia zen kono erdia, konoren itxura zuen, ezen kupela, konoren itxura zuen beko aldea, handiagoa, eta orduan eraman behar zen. Horren sartzen zen 30 litro inguru. Orduan, ja berez, konportilla bere pisua zuen. Egurrezkoa zelako, horrelako kupelako izalak, gehi 30 litro ur, eta gainera ur gazia gehiago pisatzen du, ez dakit zenbat, baina gehiago pisatzen duela. Orduan, bi personen artean, gehienetan bi emakumeen artean, horrela, eraman behar zuten bere larrainetaraino. Esaten zuten, jakin behar zuten baita eramaten zen, ura bestela ez botatzeko, orduan biak markatzen zutela pausoa eramateko. Orduan, ara bota eta gelditzen zen hori... Larrainera botatzean gatza goian... Ez, larrainan ez, totosa batean. Esan dugu, totosa bat da piztina txiki bat, bezeloi ez egina, eta orduan hor gelditzen zen ura hor. Piztina arrotze itxura zuena. Orduan, hortik egiten zutena ja gehienetan totosa hori zegoen larrain ondoan, larraina duzun eremuan. Orduan, hortik ateratzen zen zulo bat, egiten zela zulo bat, zen hori bezeloi da bustingorri bat, egiten zitzaiola zulotxo bat, eta orduan hortik ateratzen zen ura zuzen larrainera. Eta gatza bezeloian gelditzen zen? Ez. Larraina. Larrainak ziren, gehienetan arriskoak, arrisaflak dituztela, jarritabean, arrisaflen artean jartzen zuten bezeloi hori da, gaur egun hori bustingorri izenarekin ezagutzen dugun, baina hemen ibai ondoan hartzen zuten lur hori. Lur granate kolorekoa, pixka bat hori lantzen zuten, orea egiten zuten, eta hori erabiltzen zuten zemento bezala, estaltzeko bi harrien artean zirrikitu guztiak. Orduan, lehenbizi totosa beteta dagoenean, hori da, bete duzu zure totosa, eta ja atera duzu zure ura. Eta hor duzu inguruan demagun norbaitek du 4 larrain. Orduan, batean, igual dago utzik. Orduan, botatzen duzu, irekitzen duzu ur hori joateko larrain horretara. Horretan, larrain horretan jartzen da 10 zentimetro horrelako zerbait ur jartzen zen. Claro, ISS egiteko guztia ingurukoa jarri behar da, osea, badirela harriak, baina jarri behar da bezeloi eskuateko. Eta gero, beste batean, duzu atzoko ura, eta ja gatzatzen ari dela. Lurrungutxuan dena, ez da? Orduan ja eguraldion egin badu, hor ja baduzu gatza. Orduan gatza hori biltzen zen, erabiltzen zuten biltzeko erratzak ziren
palma seginak, zea horiek erabiltzen ziren, eta hori lan egiteko sartzen ziren, erabiltzen zuten espartinak, beti joaten ziren espartinekin, osea, etxetik onaino, etortzen ziren espartin batzuekin hemen, kendu, eta bat zuten beste espartin batzuk bereziak ez berdinak, baina beti bakarrik horiek erabiltzen zuten gatzarako, bestela ez ikintzeko gatza. Orduan beste espartinak jartzen zuten, edo bestela oinusik, eta horretan ibiltzen ziren gatza egiten. Orduan, biltzen zuten, erratzarekin egiten zuten horrelako mendiska batzuk, eta bitartean, hori, zuten bata egin berria, bestea ez dakizer, bestea egiteko, eta bi egun, eguraldi honek eginez gero, bi egunetan edo nola, ja biltzen zuten gatza. Eta erabiltzen zuten tresnak, baita erabiltzen zuten palak, egurrezko pala batzuk, baina erabiltzen zuten katulike, hori da entzuna dudana, nik, katulike izeneko egurrezko ontzi batzuk. Hori esateko zer zen horrelako katuli bat erditik egina, orduan erditik moztuta, orduan hartzen zen bi eskuetan eta horrela biak elkartuz hartzen zen gatza. Eta gatz hori ja orgatilara botatzen zen, egurrezko orgatiak ere, egurrezkoa zen guztia, bakarrik hori ardatza zuten burdinezkoa, beste guztia egurrezkoak, orduan bere pisua zuen. Eta orduan horrekin eramaten zuten ziren etxetxo batzuk, etxola bezalakoak, hori gero gatza biltzeko, gordetzeko. Orduan ziren hemen ikusten ziren etxola asko, egoten ziren txikiak ziren, igual 3 metrokoak, horrelako etxetxoak ziren, teiatuak beti ziren arriskoak, ezen arbela, baizik eta hemengo harri xaflak, hemendik hartzen zuten hor, mendizka batean hortik erensuge izena duen mendizka horretan ateratzen dira horrelako xaflak, eta horrelakoak ziren. Orduan guztia ezen erabiltzen beste materialak, harria eta egurra. Oraindik ere etxola horietako baten bat gelditzen alda herrian? Bueno, baina oso berrituta, justo horratzean dago bat, beste guztiak bota ziren, osea, zirudien guztia ziren itxusia zela. Ziren, Brasileko itxura ikusten dugunean horrelako las favelas, eta ikusten duzunean horrelako etxola txiki batzuk, eta zirudien oso itxusiak zirelak, eta azkenean bota ziren guztiak. Eta ziren, gehienetan hori arriskoak eta hori esan dugu da bezala. Teiatua alde batetara bakarrik, ez ziren bi aldetara, basuak ziren, osea ziren 2 metroko altuera zuten, gehiagorik ez. Eta hor barruan, sartzen zenean gatza ere, hor biltzen zen, atearen beste puntan, eta hor pilatzen zen, eta oraindik bustita egoten zelako gatza, oraindik ateratzen zen ura. Orduan, lurra beti zegoen hori aldapatxua, horrela ura ateratzen zen kanpora. Beti kanporaldea, atetik, ateratzen zen kanpora, eta ate aurrean, zegoen horrelako putxu txiki bat egina, eta hor biltzeko ateratzen zen ura. Eta oraindik ateratzen zen ur hori, gero gatzatzen zenean, oraindik probesten zen eta berriro sartzen zen gatz hori, osea, ez zen ezer galtzen. Aipatu diguzu, herriko sarreran bazaudela gatzategi batzuk, baina beste bat pixka eta aparte zegoela, ezta? Eta txokorren ingurura etorri gara, konta iguzu nun gauden, eta hemen nolakoa zen prozesua? Bai, hemen justo gaude Elortzi ibaiaren ondoan, hau da Sotegia iturria, eta hau dagoela edo nola
zulo batean sartuta, baina justa hor dugu zubia, zubia handia, deitzen diogu, zubia handia, ez dakit beste bat txikiagoa zegoelako, eta justo horren parean badirela baita beste ur putzu bat, sotegia izenekoa ere, eta bertan ere larreinak eta bar. Orduan, hor ur putzu bakarra zegoen, eta horretan ateratzen zen ura mando batekin. Orduan, mando zegoen soka bati lotuta eta joan eta etorri egiten zuen, eta bitartean gora eta bera joaten zen urrontzia. Urrontzi hori ezen lehen aipatu dugun bezala bazak larruzkoak, baizik eta azken garaian gutxienez burdinezkoa edo metalikoa zen, eta beheko partean zuen estalki bat uretan sartzen zenean, irekitzen zen, eta betetzen zenean uraren pisuaren gatik izten zen, eta gero gora egiten zuten. Orduan, pertsona bat lan egin behar zuen mandoarekin egiteko, joan eta etorri egiteko, eta beste pertsona bat zegoen ur putzuaren ondoan, eta goratzen zenean abaza hori, edo urrontzi hori botatzen zuen baita artesa batetara, eta artesatik egurrezko ubidetara orduan, eta ja larrain batzuetara, larrainak ziren alde honetan guztiak. Orduan horretan zirudien hori mando batekin ateratzea abantaila zen besteekin konparatuta. Hori zen aspaldiko aurrera pausoak edo aurrera penak. Gaur egun, hemengo pertsona helduek edo ohitura daukate lehengo garaietako historia hauek kontatzeko, edo nahiago izaten dute gaia ez atera? Ez, gustora kontatzen dute, ja zaharrenak bakarrik dira hori honetaz dakitenak edo, izan behar dute 60 piko urtetik gora. Bestela, desagertuta dago, eta orduan inork ez daki ezer, baizik eta bakarrik hori entzun duguna. Eta aipatu dituzun material horiek, azkenean ibiltzen ziren guzti horiek, oraindik ere kontserbatzen ditu etxeren batek? Nik uste ez ez. Igual ubide horiek askak, deitzen ziren, aska horiek, egurrezko aska horiek, nik ezagutu ditut aska batzuk hasieran hori hemen erabiltzen zirenak, igual beste zerbaitetarako erabiliak edo, baina berez gorde ez dakit. Ez dakit, aspaldiko gauza zaharrak bezala ziren gorde. Iruditzen zen, geroa zegoela beste nonbait, eta orduan ez genuen maite, edo ez genuen gorde, edo ez genuen, ez dakit. Zaindu, ez da? Zaindu, gutxienez. Hemen zegoen urputzua zen arriskoa zen, arriz egina. Orduan hori zen bakarra, eta duela urte gutxi estali zen eskabatora batez. Orduan, baina berreskuratu daiteke, eta zenbaiten buruetan gutxienez badugula proiektu hori berriro gutxienez irekitzeko eta ikusteko eta ateratzeko eta usteko gutxienez hori gure arbasoen lanbide bezala hori mantentzeko. Orduan hau zen arriskoa, baina beste guztiak, beste aldean zirenak ez. Beste guztiak ziren lurretan eginak, zuten enbor batzuk, egurrezko enbor batzuk, eta enbor horiek, ez dakit zereskoak ziren, ziren gatzarekin zira sekulan hori usteltzen. Eta gero, segurazki aritza izango zen edo, eta inguruan jartzen zen urritza. Urritza oso moldakorra zelako, orduan borobiltzen zen eta jartzen zen, berez struktura zen lauki bat, baina gero urritza ingurutan jarrita, gelditzen zen borobilduta. Oso sakonak ziren. Nik entzuna daukat, beharrezkoa zela, zenbait putzuetarako beharrezkoa zen 28 metro soka. Ostras! Claro, ziren ateratzen zen, atera eta sartu egiten zen, eta beste batean 32 metro soka.
hau ez zen hain sakona, baina guztiak oso sakonak ziren. Osea, ura hasieran, azten zenean, lehendabiziko ura goiko partean gelditzen da ur gozoa. Orduan, atera behar da, ateratzen denean hori bota egin behar da, eta gero, eramaten zuten arrautze bat, eta botatzen zutenean arrautzea uretara eta gelditzen zenean igerian, erdian, orduan ja azten da urgazia ateratzen. Orduan, erabiltzen zuten beste urgazia azten zenean ateratzen hori zen biltzen zutena. Baina hori oso lan neketsua zen. Eta herritarrekin hitz egin ondotik, badakizu gutxi gora bera prozesu hau noiz amaitu zen, baina noiz hasi zen prozesu hau guztia? Bueno, noiz hasi, nik esango dizut, badirela hor 3 putzu elkarren ondoan ziren, Bozozin, Txantxo, Bozonauzi. Txantxo hori diote Santxo Abarkaren putzua zela, ur putzua. Orduan, esan nahi du, Nafarroako erregeak eramaten zuten gatza hemendik ere, zerga bat izango zen. Orduan, suposatzen da, garai horretan, Erdi Aroan, bere zerga zen, hortik gatza eramatea erregendako. Baina, ez zen bakarrik erregendako, zenen hori nire familikoek bertatik ere ateratzen zuten. Orduan, esan nahi du, izango zuten bere parte, baina herriko beste batzuk ateratzen zuten hortik ere. Eta bukatu zen, uste dut esan dudala, 75. urtean edo horrelako zerbait. Zuretako Txaro Getxoherriak badu halako magia edo... Bueno, magia, niretzako, bai, nire herria niretzako da gauzarik hori importantena, maitatuena eta bar, baina, ikusten dut hori bere garrantzia galdu egin duela, baina garai batean oso herri garrantzitsua zen, zonaldean, eta, eta euskararekin lotura izan duela, agerian gelditzen da, toponimia guztiarekin, eta mitologia eta guztiz igual, badago hemen mendizka bat hori deitzen diogula erenzugea, urrutitik ikusita erentzuge baten itxura eukiko lukela, badago mendian leku bat ere Lamia zaten zaiona, orduan, euskal kultura ona, heldu da eta mantendu dela gutxienez izenekin, hori, gaur egun arte. Gaur egun herrian euskaraz mintzatzen den jendea badago? Euskaraz dakien jendea badago. Euskaraz mintzatzen den jendea, gutxiago. Gertatzen den bezala, badira haur batzuk euskaraz ikasten dutela, baina gero hemen daudenean, eremu erdaldun batean gutxitan entzuten diezula euskaraz egiten. Hori da gure eskuetan gelditzen den, hori erronka badugu, eta gutxinaka guztien artean aurrera eramaten dugun. Ea ala den, eta ea hemendik urte batzutara herritar gehienak euskaraz bizi diren. Bueno, ojala. Venga, mila esker. Mila esker, Txaro, gaur herriko historia kontatzeagatik, oso interesgarria izan da, eta ea poliki-poliki joaten zareten lurra azpitik ateratzen zuen aurrekoek utzitako altxor guzti horiek. Mila esker zuei ere, aukera hau emateagatik. Kaixo, hemen gaude Ane Lekunberrirekin, zer moduz, Ane? Hemen primeran. Bueno, konta iguzu, non elkartu gara gaur kontan? Idozinen gaude eta espreski idozingo elkarteko atarian gaude. Ataria hementxe dugu, eta elkarte txikia, baina biltzen zaret elkartean, ezta? Bai, orain koronavirusaren kontuarekin martxa gutxiago dago, baina orokorrean larun batero herriko gizonek egiten dute afaria. Eta gero gazteak, aurrak eta gurasoak batez ere elkartzeko puntua elkartea da. Eta juergak, jaiak eta dena hemen ospatzen ditugu. Osake bai.
Bueno, herri txikia, baina jaiak aipatu dituzu eta herri honetan noiz ospatzen dituzue jaiak? Ba, duela urte batutatik ona baditugu bi epe. Eta bat da azaroaren amaieran, eta bestea bat da uztailaren amaieran. Izkoko jaiak segun ze asteburutan diren, ba hurrengoan izaten dira normalean. Eta hori, jai handiak bada kuriosoa, zeren irauten dute bakarrik egun bat, eta jai txikiak irauten dituzte 3. Orduan, bueno, deigarria da, baina nik uste dut hori dela batez ere gaur egun badaudelako aurpila bat, eta horri ere eman diogu pixkat gehiago. Orduan, egunean zehar jai txikietan egiten dugu txikientzako gauza pila bat. Eta gero nagusientzako ere, baina bueno. Eta jai handiak noiz ospatzen dira? Ze datatakoak dira? Ba, azaroaren 23, 24, 25 asteburu hortan izaten da. Bai, San Clemente den astean, ba asteburu hortan. Eta normalean ze ohitura duzue jai handietan? Ba, handietan egin ohi dugu hemendik Leiotik txupinazoa. Gero egoten da mus txapelketa eta pilota txapelketa. Eta gero egiten dugu herri osoko afaria. Eta gero ja juerga. Eta bertze herrietatik jendea etortzen alda bestara egun hortan? Ba, bai, egia esan, bai, zeren orokorrean badira herriko jaiak udan, eta orduan azaroan dagoen gauza berezi bakarra edo izaten da idozingo jaiak. Orduan, badatoz, Untzititik, Izkotik, Monrealetik ere badatoz, eta bai, hemen sortzen da nahiko ambiente ona. Eta alakotan txoznagi hartzen dituzue, elkarte izaten da taberna gisa funtzionatzen duena? Ba, jai handietan, osea, egun bakarra irauten dutenetan, azaroan direnez, egiten du kristonotza. Orduan, moldatzen gara hemen, behan barra dago, eta hor musika jartzen dugu, eta goian jartzen, etortzen da tipo bat akordeoiarekin, eta hor egoten da jotzen. Orduan baditugu bi zona desberdinak, segun zer nahi duzun egin edo juerga lasaiagoa edo mugituagoa. Eta gero udan, goiko plazatxo horretan jartzen dugu karpa handi bat, estenatokiarekin eta dena. Eta udako jai horietan ere jendea hurbiltzen da, ohitura duzue bertze herrietakoekin elkarbanatzeko zenbestak? Bai, egia esan bai, niri harritu ninduen zeren badira batera Lidenako jaiak. Eta Lidenak mugitzen du jende pila bat. Baina, ez dakit jendea animatu zen hona etortzera, egia esan badago oso ambiente ona eta bazaude ondoko herrikoekin, eta bai, jende asko etortzen da. Herria hau txikia da, Baiara ere ez da oso handia, baina badaude pertsonai batzuk aski garrantzitsuak direnak hemen inguruan, ez da? Bai, lehen nire aizpak batean bat aipatu du, baina esan barra dago gehetzen badagoela niretzako bi garrantzitsu, Marta Mendia, badela olimpikoa, eta Fermin Valentzia, bai. Haiekin harremana duzue, egunen batean kantaldin diren bat edo eman aldu hemendik Ferminek? Gu saio eta biok betidanik entzun dugu Fermin Valentzia txikia ginenetik. Hortan badakigu, diskografia guztia. Bai, eta gero Martarekin badugu erlazio familiarra, familia gertukoa, eta hori, bai, baina erlazio hona dugu San Irasekoekin, hortan familiakoak ez izan da ere, bai. Denak oso hurbilekoak, ez da? Bai. Hane, gaur kontan herria pixkaterako txiko diguzu, bai. Eta nora eramango gaituzu lehenik? Orain igual pasako gara udaletxera, dela herria hiriburu bihurtzen duen tokia edo. Oso ongi guazen. Guazen. Hane, konta iguzu eta orain zer dugu gure gibelean? Gure gibelean Baiarako udaletxea dugu. Eta hemen egiten dituzte plenoak, hauteskundeak eta gutxora bera hori. Nola funtzionatzen duzuen udalak? Nola egiten duzue herri bakoitza badauka bere representazioa edo nola egiten da? Udala bada Baiara osokoa, baina gero badaude kontzejoak. Eta badira herri handietan daudenak. Eta beste herrietan badaude binkulatuta beste herri handiago batera. Osa txikitxoagoak direnak beste herri handietan binkulatuta daude. Eta Abintzano, Izko, Idozin eta Salinas dira kontzejoa dutenak. Eta gero biltzen dira kontzejo horiek guztiak udaletxean. Hemendik pixkat antolatzen dira ere bai zaborrak, uraren kudeaketa hori guztia udalontatik egiten da? Ez bereziki egiten da Iratiko mankomunitatearekin. Orduan parte hartzen dugu Iratiko mankomunitatean. Bai. Eta hori ur residualak lantzeko eta berez gure ura lortzen dugu gure depositu propiotik.
kultura ekimenak alakoak antolatzen alditu udalak? Bai, gaur espreski badago pilates tailerra eta aurrentzako jolasak uste dut badaudela. Orduan bai, saiatzen dela udan zehar zeo zer egiten, baina aurten izan da nahiko zaila. Zeren aurrentzako tailerrak egiteko, materiala ezin da partekatu, edo badaude ez dakit murrizketa pila bat eta hori ere ez da erraza. Baina bai, saiatzen dira gauzatxoak egiten. Eta bestela, noaingo zerbitzu sozialetik ere prestatzen dituzte gauza asko herri txiki hauetarako eta boibengoa jartzen dituzte, jaiak direnean, eta erreztasun batzuk bai ematen dizkigutela. Eta hementxe udala ondoan frontoia. Frontoian elkartzeko ohitura izan duzu bat ez dira urtzaroan? Bai, egia esan pila bat. Eta nahizko berezia zen, errepidea genuen ondoan, kotxeak ez ziren gelditzen, orduan baloia pasatzen zenean edo pilota beste aldera joaten zenean, baina hemen pasatzen genituen arratsalde guztiak. Eta gaur egun dauden aurrak ere hemen dabiltzate pila bat, hemen eta piztin artean, hor dabiltza. Herrian piztina dukaztua edo pribatua izaten da normalean? Ditugu bi piztina pribatu, baina erabilera ia publikoa da. Bai, zeren herrian bagara ia denak familia berdinekoak edo gertukoak, eta egia esan badugu konfiantza handia, eta batzuk handiak txikiak errespetatuz eta alderantziz, egia esan joaten gara nahi dugun piztinara beti ere ordutegia eta jendea errespetatuz. Baina errepideko alde bakoitzen badago piztina bat. Orduan aurrak goizea joaten dira batera eta arratsaldean bestera edo alderantziz. Eta bai, oso ongi. Horregatik ez gara horren beste errekara joaten. Etxean bertan duzuelako gura, ezta? Bai. Eta orain bertzeleku bat ere erakutsi nahi zenigun, ezta? Bale, joanen gara Elizako patiora? Ederki guazen. Venga. Ane, eta orain hontan nora ekarri gaituzu? Hau Elizako patioa da, guk atrioa deitzen dioguna, eta hori. Hemen egoten gara beroa egiten duenean, eta gauetan normalean hemen gaude, lasai, badelako txoko bildutxoa, eta hori, herriko jendeak egin zuen duela urte asko, eta horri esker badugu beste txoko polit bat herrian. Mezak oraindik ere ematen aldira Eliza honetan? Bai, larun batero, arratsaldetan etortzen da Monrealekoa da apaiza, eta kotxez bila joaten dira, ekarri eta meza hemen egiten du. Imaginatu gazteak mezarako ohitura ez zuzuela izango, baina hemengo ateka hontan fresko egonen zarete maiz, ezta? Bai, txikia ginenean amonarekin etortzen ginen mezetara, amona lengusinekin eta, baina gaur egun aurragia ez datoz, eta aprobetxatzen dugu gure txoko moduan edo fresko egoteko txokoa. Lehen zure ahizpari galdetu diot eta zuri ere egingo dizut galderan, etorkizunean ikusten alduzu zure burua edo aukerarik ikusten alduzu hemen bizitzeko? Diru aldetik ondo baldiman egongo banintz, beti komentatu diot aitari broma moduan, etxe ondoan dugun txoko bat, bazen zerriak eta zeuden tokian lehen, hartzeko, reformatzeko eta nire txokotxo bat, ezakit etxea, baina txoko bat egiteko nahia badut, bai. Ea ala den, mila eskerran zuri ere herria pixkat gehiago erakusteagatik, eta laster arte. Laster arte. Gustatu zaizu gure baiara? Ikaragarri gustatu zaigu, eta berriz ere bueltatuko gara. Mila esker Naroa. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.